Bai, hoixe. Kaixo, Martin. Kaixo, Patxi. Arratsaldeon. Zer moduz? Bi gauza bakarrik. Gaur... Bai? Ongi. Beraz... Kakazarra. Berriz. Bai, beraz... Zer moduz etxean? Ez dago inor. Ama ere ez? Ez ama, ez aita. Inorrez. Harritzekoa da. Deitu berriz. Berri. Ez du merezi. Postal eder bat bidali, eta kitxo. Jarri hor aurrean. Non nahi duzu. Hor, bazter horretan. Ate ondoan. Hemen? Bai, hor. Betaurrekoak nahi dituzu? Ekarri bai, poltsan daude. Hartu. Ongi nago? Bai, oso ongi. Geldi hor. Badago kioskorik herri honetan? Hor duzu bat. Postalak ere badituzte. Zer dau? Gaztelugatxeko eskailerak. Begira, Izaro, Bermeoko ugartea. Zein Bermeoko ugartea, ala Gaztelugatxeko eskailerak. Hau? Konforme. Zema balio du honek. 40 peseta, eta zeiluak 17 peseta. Badituzu 7 peseta? Ez du dirurik. Berdin da, hartu. Eguna? Apirilak 4. Osteguna. Osteguna. Kaixo ama. Zer moduz bizi zarete?
gu primeran. Egun ederra dago, eta pozik gaude. Bazter hauek, Hauek atxez? jakina, Segi. bazter hauek oso politak dira. Orain, Gaztelugatxeko eskaileretan gaude. Bakarrik. Bake pixka bat nahi dugu. Zer modu zaita? Musu asko. Begoña Uria. Baroja kalea 7. Oion Araba. Guazen gora. Jarriate ondoan. Ongi? Bai, oso ongi. Itxoin pixka bat. Barkatu gizon, argazki bat atera nahi dugu. Nola ez? Pozik. Erne? Oi, kaixo zene, kaixo. Baina, ama. Zer? Orain laurak? Lokarria. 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 Astelena. Asteartea. Asteazkena. Astelehena. Asteartea. Asteazkena. Argazkia. Argazkiak. Argazki zaharra. Ugartea. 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 Osteguna. Ostirala. Larunbata. Igandea. Osteguna. Ostirala. Larunbata. Igandea. Egongela.
Egongela. Egongela. Musua. Musua. Hiru musu. Bakarrik. Gizon bat, bakarrik. Un hombre, solo. Luisma etxean dago? Ez, bakarrik nago. Geldi! Geldi. Geldi. Gaiztoa. Zintzoa. Gaiztoa. Zintzoa. Gaiztoak. Zintzoak. Papera erre. Begiak erre. Etxea erre. Postala bidali. Kanpora bidali. Kanpora bidali. Betaurrekoak. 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 Ez dut nahi, eskerrik asko. Nor da neska hori? Hori itziar da. Elizondon bizi da. Eta nor da Koldo? Hori da. Koldo eta itziar. Biak Elizondon bizi dira. Arratsaldeon. Hemen gaude berriz ere. Festa batean gaude. Gaur, 24 urte bete dituz. Lagun guztiak. Pozik gaude. Nor da Koldo? Hori da, Koldo. Hori nor da. Hori Koldo da. Eta zer da Koldo? Irakaslea. Koldo irakaslea da. Irakaslea? Nor da irakaslea? Koldo da. Baina nor da Koldo? Hori, mutil hori da. Eta zer da Koldo? Irakaslea. Koldo irakaslea da. Nor da irakaslea? Irakaslea Koldo da. Kaixo, nonko zara zu? Elizondokoa. Elizondon bizi zara? Bai, Elizondokoa naiz, eta Elizondon bizi naiz. Ni Bilbon bizi naiz, baina ez naiz Bilbokoa. Barkatu, baina aulki horretan ni nago. Aulki honetan zu zaude? Barkatu? Eta zu non zaude?